Atxaldeon, seiak baitugu eta uztaileko osoko bilkurai hasiera emango jo. Bai, ohikoa danez, lehenengo azken osoko bilkurako akta daukagu onartzeko, ez zait aktan inguruan zerbait esateko badaon. Ados, onartutzat emango dugu. Bigarren puntua ere bada hilero ekartzen duguna, azken hilabetean eman diren dekretun berri ematen da, 1989 dekretu zenbakitik, 1785 dekretura, ez da dekretu ematen inguruan zalantzari galderarik edo badan, bai, EAJ-tik, Mikel? Bai, egun hauetan eskatu dizuegu hainbat argipen, ez? Eta, gehienak azaldu dira, baita bidali ere, baina kanpoko igerilekuko gertaerek dela eta horren ondorioz egon diren lau salaketaren inguruan horiek badaude, baina gero 1781, 82 eta 85 ez daude dekretuak dauden karpetan. Eta hiru hauek dute zerikusia igerilekuan gertatutakoekin. Orduan, azalpenak edo dokumentazioa bidaltzea edo bestela nola zein egoeran dagoen azkeneko puntuan ere ez da jorratu dezakegu edo bestela orain. Azaltzek, bai. Ez bakarrik, bitako hauetan kautelarrezko ebazpenak dira, hori da. Bale, gaia idazkari emango diotitza, azaltzeko. Gaia edozein dela ere batzutan sailetatik dekretu zenbakiak hartzen dira data hori izateko eta dekretu batzuk zehazteko edo idazteko denbora gehiago hartu behar izaten da, eta horregatik izaten da batzutan zenbakia dekretua markatuta gelditu, baino ez agertzarena. Bai? Kasu hontan, astea hontan zehar mezuak gurutzatzen egontzate denak ikusi dugu, igual azalpena idazkariak berak hobeto eman diezazuke. Bai. Bai, korporazioari azaltzeko, momentuz dekretu horiek ez daude eginda. Dago zenbakia reserbatuta, baina dagokion alkatea edo zinagotzea momentuz ez du sinatu. Sinatzen duen momentu berean jartzen da korporazioaren esku karpetan. Bai egin dela da zenbakia reserbatu, kautelazko ebazpena tituloa jarri da, eta nik esan nion PNV-ko eledunari zer ikusia zutela igerilekuetako portaera inzibikoekin. Orduan, aurre ikusten da egiten denean eta zinagotziak sinatzen dituenean, jarriko dira berriro korporazioaren esku. Baina, eta horrela egingo ez balitz eta geldituko ez balitz zenbakian galduta, gero abenduan urte amaieran egiten da diligentzia bat zenbaki horiek guztiak balio gabetuz. Beste gauza bat gertatu baldin badat arteko eta erabakitzen da dekretu hori aurrera ez joatea. Besterik ez. Eskerrik asko, ez dait galdera erantzuna gelditzen den, esan bezala, dekretu horiek osatzen dianean eta zinegotzi ordezkaria zen alkateak sinatzean jarriko dira beti bezala karpetan, dekretu zenbaki horiek erabiliko ez balia, beharrezkoa ez dalako eta beste egoeran bat badalako, dekretu hori edo zenbaki hori deuseztu egiten da. Bale, aurrea jarraituko dugu honekin, hirugarren gaia, izango litzateke udalaren plan ekonomiko finantzarioa indargabetzeko proposamena. Hau bada, orain dela bi osoko bilkura edo karri genuen gaia, bazan behin eta berriz aipatzen junginana Estatu Espainiarretik zetorren arautegi batengatik edo gastu araua gainditzen genuen udalok plan ekonomiko finantzero bat onartu behar genula. Hor bertan aipatu genuen, gastu araua gainditzeak ez dula esan nahi gehiegizko gastua egitea, baizik eta administrazio publikoak lege horren arabera badaukagu arautegi bat urte batetik beste gastua zenbat handitu dezakegun, eta hemen kontratazio berriak egontzialako, zerbitzuen hobekuntzak dialako, zein lain bat inbertsio egon dialako, gastu arau hori nolabait ere gainditu egintzan. Eta horregatik momentu hortan legeak esaten zigun
plan ekonomiko finantziero bat egin behar genula. Lehenengo aldia tokatzen zitzaiguna egitea, izan ere Gipuzkoan, besteak beste Gipuzkoan, foru aldundiak salbuespen bat bazeukan, lege hau ez dalako berria, salbuespen horrek esatezun gastu edo inbertsio horiek aurreko urtetako gerakinarekin finantzatuak balin bazian ez zutela konputatzen gastu araura, eta horrek ala funtzionatu izan du, iazko edo azken bi urtetako salbuespen hori kendu zuten arte. Bai, kontua zein da, gaur egun Espainiar Estatutik salbuespen hori berretsi egin dela. Bai, badaude normatiba desberdinak eta ekainaren 2/13/2026 errege dekretuak aldaketa batzuk jaso ditu, eta horra aipatzen duna da, 2025 eta 2026 ekitaldietako likidaziotan egonkortasunaren helburua edo gastuaren araua urratzea badira eta urraketaren arrazoia diruzaintza gerakinen erabilera balin bada, ez degula plan ekonomiko finantzierorik egingo. Hau lehenago etorri izan balen bazan lan desente aurreztuko zigun Hernaniko udalari, ze plan ekonomiko finantziero guztia diseinatu genuen 2 urtetarako, baina bai, honek egiten diguna, horren beharrik ez izatea, plenoak onartu zuen hori abiatzea, plenoak hartu behar du erabakia hori bertan bera usteko, eta esan bezala, azken urteetan bezala gerakinakin finantziatzen den inbertsio horiek ez dute konputatuko gastu araura bezala 2025 eta 26ko ekitaldietako gerakin horiek. Bai, antolakuntza eta ogasun batzordean kontu hartzaileak zabalago azaldu zuen gaia, ez da zerbait aipatzeko, komentatzeko edo badagon, ez? Bale, zuzenean bozkatzera pasako ga. Udalaren plan ekonomiko finantzario indargabetzeko proposamenaren aldeko botuak, hau batez onartzen da, beraz, plan ekonomiko finantza bertan bera geldituko da. Bai, laugarren puntura pasako ga, Hernaniko udalaren hainbat eraikinen garbiketa zerbitzuaren kontratua esleitzea da dagokigun gaia, eta hau Urkok azalduko dugu. Bai, kaixo, arratsaldeon, denoi. Esan bezala, udalera ekinen garbiketa zerbitzuaren kontratua irailean amaitzea da. Beraz, lizitazio berria atea barzan, hori eginda. Lizitazio horrekontua bere horretan 4.320.000 eurotakoa izan zen, eta eskaintza horretan enpresa bakarra aurkeztu da lizitazioan, eta zaintzen esea izan da azkenean gaurko zere dakagun enpresa bera izan da aurkeztu dana eta esleitze zaiona ala ondoriozatutelako bai teknikariek eta emandako datuek eta ontzat ematezalako. Azkenean esleitutako balioa kopurua gelditzen da 4.085.000 eurotan eta 2 urteko kontratua izangoa sinatzen danetik aurrera. Eskerrik asko Urko, ez daitu honen inguruan zerbait aipatzeko badagon, ronda irikoko dugu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, una vez más, este pleno va a subcontratar a un servicio municipal a una empresa, en este caso Zaintzen, que es una filial de Cecle, cuya propiedad es de Florentino Pérez, con eso ya lo decimos todo. Seguimos pidiendo un trabajo serio para la publificación de los servicios municipales, como puede ser este. Vemos factible que este servicio pueda darse desde la empresa pública Bagarbitania. Creo que anterior vez también lo propusimos. Tenemos que explorar esta vía, porque consideramos que la subcontratación de los servicios municipales choca frontalmente con la idea de la burujabetza, que es el ejemplo que estamos llevando a cabo en Hernani. Por lo tanto, vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Jaione, ez da beste norbaitek hitzik edo hartu nahi dun. Ez, bozkatzera pasako ga zuzenean. Hernaniko udalaren hainbat eraikinen garbiketa zerbitzuaren kontratua esleitzaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldea, kontrako botuak. Elkarrekin Podemos udaltaldeak, beraz, kontratua esleitzera pasako ga. Bai. Hurrengo puntura pasako ga, 5. puntura, Hernaniko udalaren eta Gipuzkoako Bertsozale Elkartearen arteko hitzarmenari dagokiona da. Hau, herritarren batzordean ere aipatu zuen zinegotzi delegatuak, hemen hau bada 2007tik abian dagoen egitasmo bat, Buruntzaaldea mailan dagoen egitasmo bat bada. Orain arte diru laguntza bidez egindana, baina egokiagoa ikusi dana
hitzarmen, diru laguntza hitzarmen bat egitearena, bai. Hezkuntza ikastetxetan gu ere bertxotan saioak dinamizatzeko eta aurrera eramateko da. Aurrekontu osoa 25.600 euro ingurukoa da, eta aurrekontuaren 15.000 Hernaniko udala jarriko lituzke diru laguntza hitzarmen honen bidez, eta gainerakoa ikastetxeek jarriko lituzke, bai. Eta iraupena urtebetekoa izango litzateke, ikasturte batekoa, 2026ko irailaren batetik, 27ko ekainaren 30-era. Bai, da orain arte 2007tik egindan egitasmoak martxan jarraitzeko, bakarrik beste modu batera eta hitzarmen bidez egitea, eta horregatik plenotik pasa behar deguna. Bai, zait honen inguruan zerbait aipatzeko da badagon, ez, bozkatzera pasako gaur duen. Hernaniko udalaren eta Gipuzkoako Bertsozale Elkartearen arteko hitzarmenaren aldeko botuak, hau batez onartzen da, honekin hitzarmena sinatzeko prest. Mozioen tartera pasako gea, 6. puntuan EAJ, PNV eta Euskal Sozialistak udaltaldeek aurkeztutako mozioa da, beti ere ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsan izena duna, eta zuei pasako dizuet hitza, bai EAJ zein Euskal Sozialistako bozeramailei. Bai, arratsaldean berriro. Mozioaren izenburua beti ere ertzaintza eta udaltzaingoen defentsan. Denbora asko daramagu entzuten garai berriak bizitzen ari garela, baina hala ere zoritxarrez oraindik ohikoak dira eta azken boladan ere are gehiago herri honetan iraganean bizi izan genituen garai ilunak gogorazten dizkiguten jarrerak eta kontuak. Horren adierazgarri da besteak beste azkenaldian ertzainei, udaltzainei eta lanpostu hauetarako oposaketak prestatzen ari diren gazteei zuzendutako hainbat eraso, mehatxu, seinalatze eta irain larri bizi izan ditugula zenbait kolektibo edota pertsonaren eskutik. Gernikako ertzainetxearen lurralde eremua ere ez da jarrera horietatik libratu eta uztaileko egun hauetan hainbat ertzain mehatxatu eta iraundu dituzte. Oraingoan gainera, haien familia etxe bizitzak erabili dira mehatxu horiek egiteko. Aste batzuk lehenago ere, Hernaniko jai eremutik zerbitzuz kanpo zegoen, ertzain bat kanporatzen ikusi genuen. Antzeko gertakariak izan dira Gasteizen ere, eta ohikoak izan dira hainbat udalerrietako jaietan. Herritarren bizikidetza eta segurtasuna gizarte demokratiko baten funtsezko zutabeak dira, eta ertzaintza zein udaltzaingoak funtsezko elementuak dira gure segurtasuna bermatzeko. Hilabete hauetan bizitako gertakariak giza eskubideen urraketa larria suposatzen duten jazarpen indarkeria legez kalifika daitezke, eta jarrera guztiz antidemokratikoak dira. Horregatik ezinbestekoa da, erakunde guztiek eta hauetako arduradun publikoek gertatutakoa irmoki salatzea eta gaitzestea, halakorik berriro gerta ez dadin. Ildo horretan, Hernaniko PS eta EAJ-PNV alderdiok mozioa proposatzen dio udal honetako osoko bilkurari. Hernaniko udalbatzako ordezkariek azken aste eta hilabeteetan Euskadiko hainbat herritan ertzainek eta udaltzainek jasan dituzten mehatxuak, irainak, seinalatzeak eta diskriminazio ekintzak salatu eta gaitzesten dituzte. Hernaniko udalak Euskal Herritarren eskubide eta askatasunak errespetatzean eta bultzatzean eta horrek dakartzan betebeharrak betetzean oinarritutako bizikidetza eredua babesten du. Bete ere, indarrean dagoen lege esparrua errespetatuz, hori guztia bermatua eta eutxita dago Euskal Poliziaren ertzaina eta udaltzaingoen lan profesionaleari esker. Luzeago esperatu. Eskerrik asko, ronda irikiko dugu. Elkarrekin Podemos. Nuestro grupo está de acuerdo en condenar ataques, señalamientos y actos violentos contra la Ertzaintza, las policías municipales o representantes públicos. Sin embargo, creemos que hay una situación de malestar social relacionada con algunas actuaciones policiales y que existe un problema, y no reconocerlo no ayuda a solucionarlo. La moción presentada por EAJ y PSE solo se fija en la conculcación de los derechos de los distintos cuerpos policiales,
Pero si no intentamos conocer, comprender ni poner remedio al malestar que existe en una parte de la ciudadanía, no avanzamos. Por tanto, aun reprobando los hechos que denuncia la moción, nos vamos a abstener. Vale, en EH Bildu. Ados, bueno, bozeramaileen batzordean hitz egin genuen bezala, saiatu gara adostasun batera iristen, guk ez daukagulako arazorik gaiari heltzeko, eta horregatik gertakari hauen biharamunean adierazpen bat atera genuen, udal gobernu bezala, baina esan genizuen bezala, gure ustez zuen mozioak ez dio gaiari bere osotasunean heltzen dio zati bati bakarrik, eta gure ustez, hor badaude, adierazi beharreko gauza gehiago. Horregatik eta arduragatik, uste dugulako gaiari heldu behar zaiola, baina eduki gehiago behar duela, guk kontra bozkatuko dugu eta beste mozio bat aurkeztuko dugu. Lehen bozeramaileekin aipatu dugun formulan bai eta idazkariarekin eta Romak ere hala jasotzen du, kontramozio bat dagoen kasuan, lehenengo aurkeztu den mozio hori bozkatuko dugu eta jarraian bozkatuko dugu kontramozioa gai zerrendan sartzarena. Orduan, jarraituko dugu zuen EAJak eta Euskal Sozialistak taldek sartutako mozioekin, gainon beste udal taldeek argudiak eta egin dute, ez dakit zerbait aipatu nahi zuen argudiak eta hoiei, edo zuzenean bozkatzera pasako gan. Bai, Euskal Sozialistak, Ricardo? Bai, gure ustez, osotasun horretan eta gero aurkeztuko duzuen mozioan, gauz ezberdinak nahazten dira, eta ez gara gai horien nahasketaren alde. Beraz gure mozioaren alde egingo dugu. Baina bai, eskatuko nioke idazkariari, eta gainera lehen horrela esan diot, esatea edo behintzat aitortzea, zuen mozioaren aurkezpenaren oinarri lege oinarria, edo ezakindola esango nuke, edo behintzat lege berme hori nola den, ze artikulutan edo ze artikuluk babesten dute hori egitea. Bai, galderari erantzuteko idazkariak mesedez. Bai, neure iritziz oinarrituta dago gure erreglamendu organikoaren 18.2 artikuluan, eta eskatu zaidanez irakurriko dut mantxo-mantxo. Ohiko bileretan, aztergaien zerrenda sartutako gaiak aztertu ondoren eta galdera eta eskarien lehen txandara igaro aurretik, udalbatzaburuak galdetuko du ia talde politikoren batek nahi duen presasko arrazoiak tarteko, aztergaien zerrendan sartuta ez dagoen eta galdera eta eskarien txanda lekurik ez duen gairen bat azter dadila osoko bilkura horretan. Zentzu horretan ere, gai bat beste mozio baten bidez babes daitekela, zehazten du errege dekretuaren 2568/1986ko errege dekretuaren 81.3 artikuluak. Hori ere irakurriko dut, ongi baderitxozue. Euskal Sozialistak taldeko bozeramaileak beharko balu, bai? Horren ez dago itzulpen ofizialik, beraz gaztelaniaz irakurriko dut. No obstante, lo dispuesto en el número, erratu nahi zenbakiz, esan dut 81.3 eta 81.4. En las sesiones ordinarias, concluido el examen de los asuntos incluidos en el orden del día y antes de pasar al turno de ruegos y preguntas, el presidente preguntará si algún grupo político desea someter a la consideración del Pleno, por razones de urgencia, algún asunto no comprendido en el orden del día que acompaña a la convocatoria y que no tenga cabida en el turno de ruegos y preguntas. Besterik ez. Eskerrik asko hemen aipatu, Elkarrekin Podemos udaltaldearekin ere bozeramaile batzordan beraiek ere kontramozio bat edo aurkeztu zutela, lehen aipatu degula aurkezteko asmoa zenuten, ez dakit zuek ere aurkezteko asmoa dezuen, ze zuen hitz egiteko txandan ez dezu horrelakorik aipatu. Adierazi mesedez. Bai, aurkeztuko dugu. Horregatik, ez lehen hortaz hitz egin degulako, eta, orduan, ez da egitea jotako bozeramaileak zerbait aipatu nahi duen,
mozioaren inguruan esan dira nahi erantzunez? Bueno, ez zait garbi geratu Patxi, idazkaria, nori galdetzen dion lehendakariak gaia bozeramailei. Baina esaten du beti galdetuko duela, eta inoiz ez da gertatu. Vale, legeak eta idazkariak adierazi bezala, legeak berme hori ematen dunez, hortaz baliatuko gea, baina esan bezala ordenai daukionez, lehenengo EAJak eta Euskal Sozialistak udaltaldeek aurkeztutako beti ere ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsan mozioa bozkatuko dugu. Bai, orduan, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeek aurkeztutako beti ere ertzaintza eta udaltzaingoaren defentsan mozioaren aldeko botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak kontrako botuak, EH Bildu udaltaldearenak eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearena. Hortaz, mozioa ez da onartzen. Aipatutako arautegian oinarrituta eta artikuluetan oinarrituta, udaltaldeek hala eskatuta, Euskal Sozialistak udaltaldeak hitza eskatzen du, Ricardo? Bai, ni argi utzi nahi dut, ulertu danez, erreglamendua eta erregle dekretu horrek gai berriei buruz hitz egiten duela, lekurik izan ez duen gaiari buruz esaten du erreglamendua, edo behintzat horrela ulertu dut, eta nire ustez gai hau jorratzen dela gai ordenean. Beraz ez da gai berririk, ez dugu inolako kontrarik edo ez zer egingo, ez dugu gerrarik egingo, ze azkenian debatea ahalbideratuko dugu, baina bai esan nahi detela, ez dakagula berme juridikorik gai hau edo mozio alternatibo hauek gai ordenean jorratzeko eta sartzeko. Ulertzen da idazkariak ontzat eman da, eta hemen plenoan galdetu aurretik neronek galdetuta eta gero bozeramaileekin ere hitz egin da zuri ere zalantza batzuk argitu dizkizula, bai ulertzen dugu berme juridikoak badaudela eta horregatik pasako ga bozkatzera batetik Elkarrekin udaltaldeen tamainaren ordena jarraituko dugu, bai? Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen kontramozioa gai zerrendan sartzearen aldeko botuak, EH Bildu udaltaldea eta Elkarrekin Podemos udaltaldenak kontrako botuak, EAJ udaltaldearena eta abstentzioak Euskal Sozialistak udaltaldearenak. Jarraian, idazkariri galdetzen diot, beste EH Bildu udaltaldearen mozioa sartza bozkatu behar dugu edo lehenengo hau tratatuko dugu? Vale, hau tratatuko dugu lehenengo, beraz, Elkarrekin Podemos zuena daitza. Vale, erdi galduta nago, ya, egia esateko baino. Nuestra contramoción realmente era un intento de llegar a acuerdos entre todos los grupos. Pues nuestra propuesta era que el Ayuntamiento de Hernani, atendiendo a los principios de una cultura democrática y de una convivencia basada en el respeto, propone condenar los ataques, señalamientos y actos violentos contra la Ertzaintza, policías municipales y representantes públicos. Reconocer la imprescindible labor de tanto la Ertzaintza como las policías municipales realizan para proteger a la ciudadanía y expresar el total apoyo al trabajo que desempeñan. Llamar a poner fin a las conductas violentas y amenazantes contra la Ertzaintza, las policías municipales y los representantes públicos y reprobar a su vez la criminalización del legítimo derecho a la protesta y a la instrumentalización que por parte de sectores contrarios a las recomendaciones de las instituciones europeas tratan de romper la necesaria neutralidad de los cuerpos policiales que precisa un Estado de Derecho democrático. El Pleno del Ayuntamiento de Hernani muestra su apoyo y respaldo a la Ertzaintza y a la Policía Municipal e insiste en la importancia de garantizar una respuesta policial adecuada, que atienda a criterios de proporcionalidad, necesidad e idoneidad y se guíen en todo momento por un enfoque de derechos humanos en el uso de las medidas coercitivas y la fuerza, como así lo requieren el Consejo de Europa, la Comisión Europea y otras organizaciones internacionales, de tal forma que en las relaciones entre agentes de la autoridad y ciudadanía se rijan
por los principios de confianza, servicio público, seguridad jurídica e interdicción de la arbitrariedad. El Pleno del municipio de Hernani insta al Gobierno vasco y al Gobierno municipal a reforzar la formación policial inicial y continua sobre el código deontológico y de buenas prácticas, insistiendo en la necesidad de autocontrol frente a las faltas de respeto por parte de las personas implicadas en la intervención policial, así como ante situaciones de tensión que puedan producirse en dichas actuaciones. Eskerrik asko Lourdes, ez dait gainontzeko udaltaldek zerbait aipatu nahi zuen, gainontzeko mozio bezala arronda irikiko dugu, Euskal Sozialistak ez, EAJ Mikel. Bai, bozeramaile bileran esan genuen bezala, bi gai plano ezberdinetako bi gai hauek ez ditugu elkarrekin edo nahastu nahi ez. Gauz bada ertzaintzaren on daitezkeen jarduera eztabaidatsu edo salatu daitezkenak, eta beste bat da lehen gure mozioan aipatu ditugun gertaerak, ez? Orduan, guk nahaste honen kontra gaude, eta adibidez ere esan ez degula ulertzen kriminalizazio hitzaren erabilera. Gure ustez ez da protesta bat edo ez da ertzaintzari kritika bat kriminalizatzen. Bakarrik kriminalizatzen da, izatekotan indarkeria baldin badago tartean edo irainak baldin badaude edo erasoak, baina ez protesta herritarrek egin zitzazketen protestak edo kritikak. Orduan mozio hontan gu abstenitu egingo gara. Eskerrik asko Mikel, EH Bildutik, itxaso. Bueno, guk aipatu bezala, uste dut Podemosek ekartzen dituela gai gehiago eta gai horiek sartzarekin ados, baina uste dugu, jarraitzen dugu pentsatzen beste ertz batzuk falta direla eta horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Bozkatzera pasako gea ordun Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aldeko botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldearenak kontrako botuak, EH Bildu eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak, eta abstentzioak EAJ udaltaldearenak. Honekin hortaz ez da onartzen Elkarrekin Podemosok aurkeztutako kontramozioa, eta orain jarraien egingo duguna da EH Bildu udaltaldeak aurkezten duen kontramozioa gai zerrendan sartzea bozkatu. Orduan, EH Bilduk aurkezten duen kontramozioa gai zerrendan sartzaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak kontrako botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak. Hortaz, itxaso EH Bilduren kontramozioa. Bai. Bizikidetza demokratikoaren alde eta polizia ereduaren berrikuspen sakon baten alde. Agian badakai berri bat sartzea. Bizikidetza demokratikoak eskatzen du pertsona guztiek, beren bizitza pertsonala eta profesionala garatu ahal izatea, mehatxurik, hertsapenik, larderiarik edo seinalamendurik jasangabe. Ertzaintzako agenteek, beste edonor bezala, beren integritate eta duintasuna errespetatzeko eskubidea dute. Polizia jardura baten aurkako kritikek eta polizia ereduarekiko desadostasunek ez dute justifikatzen pertsona bati bere lanbidea dela eta egindako jazarpena. Horregatik, erabat arbuiagarria da ertzaintzako agenteen, ordezkari publikoen edo beste edozein pertsonaren aurkako mehatxu, larderia edo seinalatze pertsonal oro. Zalantzarik gabeko gaitzespen horrek, hala ere, ezin du balio gertaera puntualak gehiegi dimentsionatzeko eta kontakizun interesatuak eraikitzeko. Bizikidetzak eskatzen du, gertakari arbuiagarrien aurrean axolagabekeria saiestea, baina baita horien ustiapen politiko alderdikoia saiestea ere. Ertzaintza herritar guztien zerbitzura dagoen zerbitzu publikoa da, eta bere eginkizun nagusia pertsonak babestea, haien eskubideak bermatzea eta bizikidetzan laguntzea da. Erakunde hori defendatzeak ez du esan nahi, haren jarduera guztiei baldintzarik gabeko babesa eman behar zaienik. Azken urteetan, zalantzan jarriak izan diren poliziaren esku hartzeak egon dira. Proportzionaltasun faltagatik, kudeaketa eskasagatik edo justifikaziorik gabeko izaeragatik. Jarduera horiek urruntasuna elikatzen dute, eta gero eta zabalagoak diren gizarte sektoren konfiantza ondatzen ari dira ertzaintzarengan.
Errealitate hori ukatzeak ez dio laguntzen erakundeari. Arazoa larriagotzen du, eta bere legitimitatea eta konfiantza soziala bermatzeko beharrezko erreformak egitea zailtzen du. Horregatik guztiagatik, Hernaniko udalak argi eta garbi gaitzesten ditu ertzaintzako agenteen, ordezkari publikoen edo beste edozein pertsonaren aurkako mehatxu, larderia, derrigortze edo seinalatze pertsonal guztiak. Gaitzetsi egiten du halaber, gertaera puntualen handiestea eta erabilera politikoa, kontakizun interesatu eta alderdikoiak eraikitzeko, herri eragileen kontrako kriminalizazioa auspotuz. Eta hirugarrenik, bere kezka adierazten du neurrigabeak, alferrikakoak eta justifikaziorik gabekoak izateagatik salatu diren poliziaren hainbat eskuartzen aurrean. Bai eta jarduera horiek sortzen ari diren gizarte konfiantzaren ondatzeagatik. Eta azkenik, Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari eskatzen die polizia ereduaren berrikuspen sakona bultza dezatela. Prebentzioa, hurbiltasuna, proportzionaltasuna, gardentasuna, kontrol demokratikoa, kontu ematea eta giza eskubideen errespetu eraginkorra indartzera bideratua. Eskerrik asko Itxaso, ez dait ronda irikeko dugu, zerbait aipatzeko, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Sí, bueno, lo primero decir que en un tema tan importante y tan sentido, pues nos hubiera gustado haber llegado a otros acuerdos y evitando intereses partidistas. Con esta moción que presentáis, a ver, teníamos solamente un pequeño cosa. Donde decís herri eragileak, simplemente es una cuestión de forma. Creemos que no expresa exactamente lo que quiere decir herri eragileak, pues puede ser un equipo de fútbol, un grupo de danza, muchas cosas. Va una cosa concreta. Bueno, simplemente en cuestión de forma. Nos parece que no está bien expresado. Pero lo que sí nos parece indispensable es, y lo hemos dicho más veces y lo hemos hecho con la Policía Municipal también, es muy importante la formación de los cuerpos policiales. Eso nos parece indispensable y por eso nos vamos a abstener. Eskerrik asko Lourdes, eta gainontzeko udal talde zerbait aipatzeko. EAJ, Mikel. Bai, ezin ditugu onartu, hemen esaten mozio honetan, mozio alternatiba aurkeztu den, azkeneko momentuan aurkeztu den hontan esaten direnak, ez adibidez, gertaera puntualak direla, gehiegi dimentsionatzen direla, kontakizun interesantuak eraikitzen direla, ustiapen politiko alderdikoia egiten dela. Arrazoia baditu, itzauek arrazoizkoak baldin badira, eta garrantziak kendu behar bazaie, zergatik gertatzen dira behin eta berriz. Gure ustez, gertatzen dira, Euskal Gizartearen zati bat iraganean ainguratuta dagoelako, oraindik, eta hau oso larritzat jotzen dugu. San Juanak eta inauteritako umeen kantu irangarriak bezalaxe, guretzat gai hauek denak dira larriak, oso larriak. Naiz eta zuek denbora guztian, edo mozio aurkeztu dezutenak garrantziak kendu. Guretzat, batzordeetan edota komunikadeetan salatu dugu jarrera hauek. Eta orduan, aurten ere errepikatu dira eta bizitzak berdin jarraitzen du, bintzat gure herri honetan. Benetan diotsuet, guretzat Euskal Poliziako langileen kontrako gertaerak guztiz larriak dira. Eta ez dira inolaz ere puntualak. Alderantziz, sistematikoak dira gure ustez. Eta ez da ere ez ditugu gehiegi dimensionatzen. Berriro diot, gure ustez gertaera realak eta oso larriak dira bizikidetza bilatzen duen gizarte batek onartu ezin dituenak eta gizartetik ezabatzen saiatu behar gerenak. Ez dira ere kontakizun interesatuak, gure ustez ez da, ustiapen politiko alderdikoia ere. Gure ustez gure herriko errealitate triste eta bukaezina islatzen dute, bizikidetza demokratikoaren zuzenean aurka doazenak, eta jarreria horiekin bukatzea da gure helburua. Nor uste dute direla txosnetako gazte batzuk beraien erabakiaz beste gazte bat ertzaintza dena kasu honetan eremutik bidaltzeko, botatzeko? Epaileak aldira, nork izendatu ditu? Ze delitu epaitzen dute? Erraz esaten da, baina
oso larria da. Berriro diot jarrera hauek beste garai oso ilunetara eramaten gaituzte. Eta ez ari gara gehiegi dimentsionatzen, ez da kontakizun interesatuak eraikitzen. Txosna batzordeak eta jai batzordeak ez dute ezer esateko, ez diegu ezer entzun. Eta gainea eranzten da, herri eragileen kontrako kriminalizazioa auspetzen dela. Gure ustez, inorrek guk behintzatez ez dugu herritarren protesten eskubidea kriminalizatzen, indarkeriazko edo iraingarrizko jarrerak dira gaitzesten ditugunak. Lehen ere elkarrikeko mozioan aipatu dut, o berdintxua behintzat. Gure ustez, Euskal Polizia, Ertzaintza eta Udaltzaingoa denon segurtasunerako erakunde bada, eta beste hainbat jarduera egiten ditu guztion mesedeterako, arlo ezberdinetan, eta Euskal Gizartearen gehiengoaren babesa dute gure ustez. Ere, emakumeen kontrako indarkerian, arrazakerian, lapurretetan, larrialdietan, errepideko istripuetan, mendiko erreskatetan, eta abar. Eta kritikatu edota salatzen diren esku hartzeak, guk ere salatzen ditzazkegunak. Ez diogu baldintzarik gabeko babesa ematen Euskal Poliziaren jarduera guztiei. Gaur hemen adierazi den bezala. Demokraziak berak baditu hainbat tresna hoiei aurre egiteko. Egungo eta etorkizuneko legebiltzarrean adibidez, jarduera hauek ikertu eta neurri zuzentzaileak hartzeko. Indarrean ditugun legeek eta abusuak salatu, epaitu eta zigortzeko aukera ere bermatzen dute. Orduan guk kontrako bozka emango dugu. Aurkeztutako mozio honi. Eskerrik asko, Mikel, Bildutik Itxaso. Bai, eztabaidatu genuen bozeramaile batzordean ere luze, iragana aipatzen duzue, baina iragana aipatu duzu, iraganeko kontuak direla, baina azken hilabeteetako eta azken urteetako Ertzaintzaren aktuazioak, Loiukoa, Karmenetakoa, ez dira iraganeko kontua. Ziurrenik gazte askok iragana ez zuten bizitu, baina gazte horiek ikusten ari dira, Ertzaintzaren jokabidea zein den gaur egun kasu askotan. Esaten duzu guk ez dugula dimentsionatzen gertatzen ari dena, eta zuek edo gertatu den hori, eta gure ustez zuek zareten ari dimentsionatzen benetan herritarrengan Ertzaintzaren jokabide hauek daukaten eragina. Edo Ertzaintza sortzen ari den irudia gaur egungo aktuazioekin eta ez iraganekoekin. Eta aipatu duzu kriminalizazioarena berriz ere jartzen ari zarete gertatzen den guztiaren ardura guztia, nor dira, esan duzu herriko horiek, ez? Ari zarete berriro ere jartzen gertatutakoaren ardura guztia persona horiengan. Eta gu ez gaude hori egitearekin ados, beraz. Esan dugu, guk onartu dugu, zuek mozioan diozuen hori, gure mozioak badakar, gure mozioaren lehenengo puntuak hori jasotzen du, ez dugu arazorik. Bai, horrez ez gaitu zuet topatuko. Arazoa da zuek ez dituzuela guk planteatzen ditugun urrengo 3 puntuak, urrengo 4 puntua barkatu zuenak egiten, ez? Esan duzu, egongo direla salaketa, neurri zuzentzaileak, epaiketak eta hala bada beharrezko zigorrak, ala bedi. Ez dakit, hori iraganean ez ditugu ikusi bentzait, ez dakit etorkizunen ikusiko ditugun Ertzaintzaren kontrako neurri zuzentzaileak eta zigorrak. Eskerrik asko Itxaso, bozkatzera pasako ga hortaz. Bildu taldeak aurkeztutako mozio alternatibaren aldeko botuak, Bildu taldearenak kontrako botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearen. Hortaz, Bildu udaltaldearen mozio alternatiba onartua geratzen da. Eta honekin beste mozio batera pasako gea, Elkarrekin Podemos orain Hernani udaltaldeak aurkeztutakoa, haur eta animaliekin errespetagarriak diren udaljaiak bultzatzeko mozioa. Zona da hitza Jaione. Kaixo. Los ayuntamientos desempeñan un papel fundamental en la organización, la autorización, promoción y financiación de las fiestas populares, siendo responsables de impulsar un modelo festivo coherente con los valores de respeto, convivencia, protección de la infancia, bienestar animal y uso responsable de los recursos públicos.
La evolución de las tradiciones forma parte del progreso de las sociedades democráticas. Las fiestas populares constituyen un patrimonio cultural vivo que debe adaptarse a los valores éticos y sociales de cada momento histórico, avanzando hacia formas de celebración cada vez más inclusivas, respetuosas y compatibles con la protección de las personas y de los animales. La Ley 9/2022 de protección de los animales domésticos del País Vasco reconoce a los animales como seres sintientes y establece el deber de las administraciones públicas de garantizar su protección y bienestar, evitando que sean sometidos a sufrimiento, miedo, estrés o esfuerzos incompatibles con sus capacidades. Asimismo, la Convención sobre los Derechos del Niño, ratificada por España, establece en su artículo 3 que el interés superior del menor debe constituir una consideración primordial en todas las actuaciones de los poderes públicos. En su artículo 19 obliga a proteger a la infancia frente a toda forma de violencia física o mental. Y en el artículo 29 dispone que la educación debe orientarse al respeto de los derechos humanos, a la convivencia pacífica y al respeto hacia los seres vivos. En coherencia con estos principios, el Comité de los Derechos del Niño de Naciones Unidas ha instado reiteradamente al Estado español a impedir que niños, niñas y adolescentes participen o sean expuestos a espectáculos que impliquen violencia hacia los animales por los efectos que ello puede producir sobre su desarrollo emocional y normalización de la violencia. La reciente aprobación de la Ley de Regulación de los Festejos Taurinos Tradicionales de Fomento en Euskadi, que permite la asistencia y, en determinados supuestos, la participación de menores desde los 8 años en determinados festejos taurinos tradicionales, hace aún más necesario que las administraciones locales refuercen su compromiso con la protección de la infancia y con el modelo festivo respetuoso con los animales. En distintos municipios de Euskadi continúan celebrándose actividades como becerradas o camuturras, vaquillas, pruebas de arrastre, que no es nuestro caso, sometidos a situaciones de estrés, miedo, agotamiento o a métodos de conducción que generan una creciente preocupación desde la perspectiva del bienestar animal, evidenciada científicamente en distintos estudios veterinarios, véase el estudio de Abatma, Socamuturras, los ensogados de Euskadi, maltrato animal por tradición. Los ayuntamientos tienen capacidad para decidir qué modelo de fiestas desean impulsar y qué actividades organizan, autorizan, promocionan o financian con recursos públicos. Resulta coherente que dichos recursos se orienten hacia actividades compatibles con los principios de bienestar animal, protección de la infancia y convivencia democrática. Por todo ello, el Pleno de Hernani adopta los siguientes acuerdos. Declarar el compromiso del Ayuntamiento de Hernani con un modelo de fiestas respetuoso con los animales, la protección de la infancia y la promoción de valores de empatía, convivencia, cultura de paz y rechazo de cualquier forma de violencia hacia los animales. El Ayuntamiento de Hernani, en el ámbito de sus competencias, no organizará, autorizará, subvencionará, promocionará, publicitará ni colaborará institucionalmente en espectáculos, eventos o celebraciones que impliquen maltrato, sufrimiento físico o psicológico o la utilización de animales con fines recreativos cuando ello comprometa su bienestar, incluyendo, entre otros, socamuturras y vaquillas. Promover una programación festiva alternativa basada en actividades culturales, deportivas, educativas y de ocio respetuosas con los animales, fomentando especialmente aquellas dirigidas a la infancia y a la juventud que promuevan valores de respeto, empatía, igualdad, convivencia y protección del medio natural. Iniciar la creación de una ordenanza municipal de protección y tenencia de animales para incorporar expresamente los compromisos del municipio con unas fiestas respetuosas con los animales y con la protección de la infancia, así como la regulación de los principios recogidos en la presente moción. Dar traslado del presente acuerdo al Gobierno vasco, al Parlamento vasco, a las Juntas Generales de Guipúzcoa, Eudel, a la Federación Vasca de Herri Kirolak o a las entidades de protección animal que desarrollan su actividad en Euskadi. Eskerrik asko, Jaiene, mikroa mesedez. Erronda irikiko dugu udaltaldei, Euskal Sozialistak udaltaldea, Ricardo. Ante todo, quiero dejar claro que
yo no pongo en duda que en este ayuntamiento haya alguien que no vea la importancia en abogue por el bienestar animal y sobre todo por la protección de la infancia. Creo que todos los concejales estamos en esa lógica. Pero lo que aquí se pide realmente en esta moción es que el ayuntamiento deje de organizar, deje de publicitar, deje de favorecer esta clase de festejos. Y además lo hace en base a una ley que ha aprobado el Parlamento Vasco, pero el Parlamento Vasco no, la ley que aprobó el Parlamento Vasco con mayoría de partidos, solamente hubo uno que votó en contra, que fue Sumar, H. Bildu se abstuvo en la aprobación de esa ley, el resto votaron a favor. Lo que hace es regular y garantizar esa clase de festejos con seguridad y protegiendo a la infancia y a los animales. Por lo tanto, nosotros vamos a votar en contra. Entendemos que en la sociedad hay una parte importante que está en contra de estos festejos, pero del mismo modo también en la sociedad existe una parte que no se posiciona en contra de estos festejos. Y además aquí en Hernani tenemos ejemplos de ello. Por lo tanto, nosotros votaremos en contra de esta moción. Eskerrik asko, Ricardo, EAJ udaltaldear, Mikel. Eskerrik asko. Aurreko azaroako osoko bilkuran argudiatu zenaren arabera, mozio berria, baina berdintsua. Berdintsu honekin ez gaude ados eta kontra bozkatuko dugu. Euskadi osoan urtero aurrentzako txekorrekin 1000 festa inguru egiten omen dira. Jai jarduera horiek 2025an legedi berria onartu arte ez zuten izan erregulazio propio eta espezifikorik. Eta horrek arau hutsune bat sortzen zuen. Jarduerak zailtzen zituenak eta udalentzat, antolatzaileentzat eta parte hartzaileentzat segurtasun juridikorik eza sortzen zuena. Gure ustez, legearen aurrekarietan egoki arrazoitzen zen lege berri honen beharra. Euskadin adingabeen modu seguru arduratsuen parte hartzeko eta animaliekiko errespetu zorrotza bermatzeko. Beraz, egungo egoera ikusita ezinbestekoa da araudi berri argi eta proporzionatua legebiltzarrak onartu izana esparru segurua eta arduratsua eskaintzen diguna. Eta parte hartzen duten animaliekiko errespetu zorrotza bermatzen duena. Lurralde mugakideetan dagoen bezala. Errioxan, adibidez, Nafarroan edo Aragoi besteak beste. Noski, ados gaude ere etorkizunari begira agente guztia artean hausnartzeko gai bat dela. Baina legebiltzarrean, adibidez, denok gaudean aurkeztuak, ordezkatuak barkatu, baina gaur egungo egoera ikusita ezarri den erregularizazioa beharrezkoa dela deritzogu. Eta esan bezala kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Mikel, EH Bildu udaltaldea, Itxaso. Beno, guk aurrekoetan esan bezala, edukiarekin bat egiten dugu, edukiaren zati handi batekin bat egiten dugu, baina iruditzen zaigu gai honi ezin zaiola mozio batekin heldu. Azkenean, aipatzen duzu mozioak badauzka eragin zuzen batzuk, herri hontako jaietan baita ere, eta horiek landu egin behar dira. Landu egin behar dira, ekitaldi hauek antolatzen dituzten eragileekin, landu egin behar da, ekitaldi hauen alde dagoen jendearekin, eta uste dugu mozio bat horrela bere hortan aurkezteak ez duela hortan laguntzen. Eta beraz, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Itxaso, bozkatzera pasako ga ordun, bai? Edo zerbait aipatu nahi duzu, bai, arrazoi, Arronde irikiko du berriz, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bueno, lo que sí hemos visto y nos alegra muchísimo es que este año en las fiestas de San Juan ha habido actividades culturales que han tenido una buena acogida, además de ser inclusivas, ya que las mujeres han participado, lo que no suele ocurrir con la socamuturra. Poco a poco parece que vamos dando pasitos, pero necesitamos más valentía y voluntad para dejar de hacer sufrir a los animales en los festejos. Y eso creo que es una decisión que deberíamos de tomar los políticos. Eskerrik asko, ez dakit Elkarrekin Podemosi jarraituz beste udaltaldek zerbait aipatzeko, bez, bozkatzera pasako ga zuzenean. Elkarrekin Podemos orain Hernani udaltaldeak aurkeztutako haur eta animaliekin errespetagarriak diren udaljaiak bultzatzeko mozioaren aldeko botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldearenak, kontrako botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak, eta abstentzioak EH Bildu udaltaldearena. Hortaz, mozioa ez da onartzen.
Honekin azkeneko puntura pasako ga, 8. gaurko kasuan, eskaera eta galderena, ez zait eskaera eta galderarik baute dagon. EAJ udaltaldetik, Mikel. Bai, lehenengoa da, kanpoko igerilekuetako arazoekin lotuta dago. Lehen ez dut aipatu dekretorekin ez dutelako harremanik, ez? Helarazi digute, kamarak jartzeko eskaera bat egin dela. Orduan, hori horren jarraipena nola dagoen jakin nahi genuke, edo jarriko diren edo ez, edo asmoa badagoen edo ez. Eta bestaldetik, eta gaur hemen ere nabaritzen da beroa, eskatuko genuke eta beste gimnasioko erabiltzaile askotik jaso den mezu bat da, posible balitz aztertzea haize gailu batzuk ezartzea. Ez dut uste realista denik haize girotua, aire girotua ezartzea gimnasioan. Izan daiteke baita beste, pentsatzen dut, handitu daiteke eskaera hau edo azterketa hau beste udaleko eraikin batzuetara. Baina behintzat aztertu holako ere mutan haize gailuak jartzea ikusita ere, pero bolara handi hauek eta etorkizunerari begira klima aldaketaren dela eta neurri batzuk agian hartu daitezkeela zentzu honetan. Eta besterik gabe. Ados, bi kontuak ere lantzeko kontuak badia, bai kanpoko igerilekuetan kamerena, egokia ote dan olako instalazio batean jartzea, eta bestea aireztaperena ere lantzeko kontu bat. Bai, udalerekin desberdinetan, eta tartean gimnasioan, etori sailetik lantzen arien kontu bat. Realista ote dan, posible ote dan, eta baino lanketa eta begiratzea, jasota. Bai, Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, barkatu, justu atzo mezu bat bidelizeaten, eta aprotxatuko eskari bat egiteko, batzordean baitare eskatu nun, Karabeleko zubiarei buruz da. Azkeneko, hain dela uste dut, bi aste edo 3 asteko batzordetan eskatu nun, galdetu nun, bertan beira bat puskatuta omen zegoela, esan zidaten eta erantzu zenidaten hori ja konponduta zegoela, baino justu atzo argazki batzuk bidalizizkidaten, non Karabeleko zubia mantendu pixkat behar dula, oxidoa baduela leku batzuetan, eta eskatu nahiko nuke hori jorratzea. Jasota gelditzen da. Besterik ez balin badago, bukatutzat emango dugu uztailaren 28 hontako plenoa, ikasturte hontako azkeneko plenoa izango da, beti urtero bezala abuztuan etenaldi bat hartuko degulako plenoa dagokionez, eta berriz ere, bai batzordei plenoa dagokien ohiko aktibidade irailean hasiko dugu, oporrak izan ez dituzunak eta orain izateko aukera daukazu nahi, disfrutatu zazuela udaraz eta indar berrituta berriz ere irailean ikusiko dugu elkarri.